Gaur, bueno, bertaratu gera jokin telleria. Bueno, kasunetan eta ekimen honen ingurun eta antolatzen lanetan eta arduradun ibiliko den pertsona. Eta gaur, pues bueno, Zumarragako udaletxean ebai eta udalan beste iniziatiba, beste ekimen ezberdin bat aurkezteko asmoz. Kasunetan, musika mailan hainbat eta hainbat ekintza dauzkagu urtean zehar. Oraingo hilabete honetan matine musikalak direla, hemendik gutxira ere bai banda lardea, Santa Cecilia inguruko musika elkartekin egiten dan eta antolatzen dan ekitaldi ezberdinak, abenduan txistularien alardea, urten zehar Antioko ziklo musikala, horren ingurun urtean zehar hainbat eta hainbat ekintza dauzkagu. Kasu honetan, formato berri baten aurkezpena egiteko asmoz gerturatu gera, eta kasu honetan izango da formato txikiko posonelako kontzertuak egiteko intentzioa doka Zumarragako udalak. Kasu honetan eta horren berri, emateko Jokinek emango ditu honen datuak, eta bueno, pues esan bi kontzertu izango direla, hasiera baten esperientzia piloto gisa bideratuko direnak, eta horietan datorren larun batekoa atzaldeko 8:30etan eta gela hontan izango dugu. Bueno, ni Jokin Telleria naiz, Expresión Cultural Kartetik etortzen naiz. Hau, bueno, elkarte hau bizkada jaio zen, orain dela 7-8 urte, jaio zen bizkada, da, bueno, ni eta lankide bat ezin ganean areto txiki bat programazioa ematen, jazz eta blues, musika eta horrela ez. Eta segituen ikusi genuen kalidadea handiko ba, musikariak zeudela eta oso ez ezagunak zirela ez. Ordu, ba, bueno, gure ideia izan zen ba, hori ez, pixka bat ba, artista hauek mugitu ez, pixka bat espazio berriak landu, formatu txikia eta hartaina pixka bat lantzeko ba, ekimen bat abiatu genuen. Horretarako, ba, bueno, elkartea sortu genuen eta bar. Filosofia oso simplea da, bueno, pixka bat artista ez, profesionalari espazioak eskaini, eta, ba, bueno, pixka bat normalizazioa lortu nahi dugu, hau da, formato txikia eta hartaina landu nahi dugu, Mikelek esan duen bezala, eta, bueno, horretarako, ba, badakagu, ba, nolabeteko promozio pakete bat. Azkenean gu erraminta bat bezala aurkezten gara udaletxeei, ere bai badazkagu babesle batzuk, eta bueno, beti gure filosofia ba, mugitu gabe, ez? Orduan, bueno, badazkagu badara ezberdinak, ere bai musika lantzen dugu, arte plastikoak, arte eszenikoak, eta, bueno, kasu honetan, Zumarragako udaletxetikan, kultura saietikan ditu ziguten, ba, pixka bat, Zelaia Aristi kulturetxean ba, gauzak egiteko, ez, areto honetan. Bueno, hundi konturatu nahez, ba, ekimen desente egiten direla kultura elkarte honetan, oza, kultur etxe honetan, eta, ba, bueno, espazio ikusi genuen, eta nola egiteko, ba, ekimen bat burutu zitzaigun, ez. Kasu honetan, ba, Zelaia Music kontzeptuak izango direnak, ez, pixka bat, ba, hori, mugituen ditugu, ba, pixka bat, emergertzen, guen, azten ari diren, eta kalidade handikin ari diren musikariekin ba, espazio bat eskaini eta ba, lehen esan dugun bezala ba, pizkan normalizazioa eskaini promozio on bat egin nahi dugu eta azken finean ba, bueno, musikalki erreferente bat izatea nahi dugu ba, Zelaia Music kontzertuak ez. Horretarako, ba, bueno, lehenengo kontzertu izango da Beltze Blues taldearekin, blues musika egiten duen irupote bat, kalidadea bueno, ziurtatuta dago, zen, bueno, adibidez, Getxeko blues jaialdian izan dira, guen dela pare bat urte. Eta, bueno, ikusi dituzu zenean, eta esan ikustekoa da. Eta, gero, apirilako baita marrean, ba, bueno, egingo dugu promozioa ere bai, eta Shut Up taldea da, jazz, funk, experimentala, ere bai egiten dute, eta, bueno, guen txea siberria den, baina, bueno, kalitate handiko taldea da, ere bai. Eta, bueno, ez dira, bai, pixka da filosofia komentatu nahi genuen, proiektua prentxari eta, bueno, finean Zumarragako ba, biztanleak ba, berri izateko, ba, bueno, guztiak animatzen diogu ba, parte hartzea. Gero ere bai, bueno, ni elkartu bezala gukutuko litzaidake bertako musikariei deialdi bat egitea, zen, bueno, gustatzen zegu oso sozialak izatea ekimenak kontrolatzerakoan.
lokalki asko funtzionatzen dugu eta gustatzen zaigu ba bertako artistekin kontatzea. Orduan, horretarako ba bueno, expressionta.net webgunetik kontaktatu dezakete gurekin eta gu gustora hartuko genuke ba taldeen berri, ez? Hemen programatzeko eta bai, ba, Gipuzkoa osotik edo Euskal Herri mailan antolatzen ditugu lanaldia, ba bueno, hemendik ere bai kanpora da ba mugitzeko musikariek. Eta bueno, besteria gabe ez dakit galderik handakazute, zitoko zen castellano tamien, no, no, no creo que falta, no? Bigarren guztertoren data ez da garbi gelditu azkenen apirilan. Eta shut up da taldea, eh? Bai, shut up, shut up.